Behobia Donostia lasterketa mordo batean parte hartu du, batzuetan lehiatzen eta bestetan erbi moduan. Bera, Alasne Mujika da. Eta nirekin kozinatzera etorriko da gaur. Lasterketa igandean izango denez, jateko osasuntsua prestatzea erabaki dut. Urraburua pistoz beteta. Behobiako korrikalaria baino askoz ere gehiago da Alasne. Mendi lasterketak egiten ditu, maratoiak, 100 kilometroko lasterketa bukatzea lortu zuen behin. Eta 50 kilometroko Espainiako marka esarri zuen 2018an. Urraburua pistoz beteko dugu. Eta pistoa da hain zuzen ere, mutrikuko ondarekoek maisutasunez egiten duten kontserba. Idoiak baratzetik barazkiak hartu eta pistoa nola egiten duen erakutsiko digu. Ondoren, Mungiaraino abiatuko gara. Bertan, gure poke jatetxeko lagunek, Hawaiitik ekarritako plateroni buelta bat eman diote eta bertako produktuekin eskaintzen diete bezeroei. Gaur bakailao eta piper pokebola prestatuko digute. Korrika egitea gustatzen saionarekin, agian korrika etorriko da gure saiora. Adi. Kaixo lagunok, eguerdion, hementxe gaude, Alasne eta biok, Behobiako prestauta gaudeia? Erabat prest, eta hemen indartuko gea. Indartuko gea, menua gaur berezia izan biharko, ezta? Pixka Pixka bat. Bai. Bueno, ingo deuzuna esuna jan, vale? Oso ondo. Bueno, elkarrekin ingo dugu urraburua pistokin beteta, gero kinoa onjokin salteatuta, eta hemen ingo dugu saltxatxo bat azafraiana. Vale. Ados? Fenomeno. Zukalden ondo moldatzezea? Seguro bai. Supervivencia. Modo supervivencia, baino bai. Seguro fina zehala. Bueno. Bueno, lagunak, adi, saio bikaina datorreta. Bueno, lagunak, eta Alasne, osagai desente dakau hemen da garatuko izu momentu baten olain behar duen, bale? Betu, urraburu garbituko deu, baina era berezi batean, betu, eskamak kenduta dazka, ingo jotena da, goitikan iriki eta espina atea, bale? Eta utziko deu liburu bat bezala irikita. Eta orduan pisto bat ingo deu, eta pistoiteko erabiliko deu, bai baratzuia eta tipulina, ondo gorrituko deu, gero piperrak botako dizkio, botako dizkio ere bai tomate arraiatuta, eta mendaka tomate frito ere bai prestatuta, botako barruan, eta ja pixkat ja ia nahiko inda da honean, bukaeran botako jo bai kuliatxua eta alberginia, bale? Ingo deuna da, hori, liburun iriki deun urraburuan, sartuko dio barruan, eta labian horrekin danakin bukatuko dugu iten arraia, bale? Gero, beste alde batetik ingo deuna da, kinoa egozita da honean, apartatuko dugu, eta sartagin batien ingo dugu, onjo bat, ikarritu gehiago zanik harrapatututik, erakusteko dia. Baina onjo bat erabiliko deu, salteatuko ditugu, mazpasakin naztu, eta egozitako kinoa botako dugu. Eta hori jarriko deu lagungarri bezala platerian. Eta gero hemen ingo deu, gurina ondo tostatuta da honean, azafraia botako dugu, azafraien ondoren irina landuko deu, eta gero ingo deu txakolina bota eta salda, saltxatxo bat iteko, hori danei gainetikan apaintzeko eta zapore pixkat emateko, bale? Oso ondo, eta sobratzen dien onjoan niretzako. Ados, trato hecho. Eta horrea jungo geha, hori bai, igandian ze, kontatu, 56. edizioa, Behobiana, igandian, ze emozio, ze zirrara, nola jartzen da, Gipuzkoa guztian kasgora jartzen zaigu, Bai, ala da, eta gainea, are gehiago, pasadan urtean, ezin zantzelako ospatu, eta aurten, denok uste dut, egongo behala, hortzak luze-luze, eta hankak prest, lasterketan parte hartzeko. Ona, dana gaude goguak. Inegila esan bai, Behobia, adidez, Donostin izatea, baino inguruko herri guztik nola betetzen dian, Zautzan gure tope ibiltzea jendia, eta jak goizo ja autobusak da Donosti aldea, eta pentsatzen dut, Gipuzko ia guztian nabaritzen dela, Behobia datorrela. Hori da, bertako antolatzaileak esaten duten bezala, dia 25.000 lagunetik igual 8.000 Gipuzkoarra gea.
Eta, bueno, Donosti ezik, herri guztietatik uste dut autobuskak etortzen diela, eta, bueno, eta da festa bat, ez da? Denontzako festa bat. Festa bat, egia esan korrikalari eta ikusleentzat ere, Bai, hala da, ez da, takin no espliko tinglau bezala evento bat, oza, ja arrakasta hartu duna, eta, dozala, zuzen bat aldiz ja, ibilizea, behoian korrikan. Izango da nire 10garrena. 10garrena? 10garrena izango da. Hasi nintzen errepasatzen, eta konturatu nintzen nire 10garrena izango dela. Zelengo urtean, nola virtuala izan zen, virtualen ere parte hartu genuen, virtuala alde batetara utzita, aurten izango da nire 10garrena. Eta gaine uste eta 10garrenak nahikoz jarraian indituzula, ez da? Bai, denak jarraian. Denak jarraian, Bai. Baitu danekan dana jarraian, no ez? Baina bai, dana jarraian. Bueno, hemen inbiardeu lan pixkataldi berian, bale? Itzin da lan. Hemen inbiardezuna, kendu bihotza, asilak eta kendu, baita ere piper berdiai, eta lauki txikitan ningo deu pesto botatzeko, bale? Batekin ala besteakin. Hobeto moldatze zeanakin, zunakin, txikiakin hobeto. Vale. Eta, bueno, eta esan dezun beste edizio virtuali, nola moldatu zen edizio virtuala, nola nintzen? Edizio virtuala izan zen, nola bertan bera gelditzu zien lasterketa guztiak, eta, bueno, dena bertan bera nola utzi genuen, egintzen zen, hainbat ekitaldik egin zituzten formato virtualetara pasa. Behobia izan zen lehenengo lasterketa virtuala izan zana. Nola funtzionatzen zuen? Aplikazio bat jaisten genuen, parte hartu nahi zutenak, aplikazio hori jaitsi eta uste egin ziguten aste bat, aste horretan zehar edozein lekutan, edozein ordutan, edozeinekin, eta nahi zenun erritmo eta moduan, egiten zenituzten 20 kilometroak. Batzuk egin zituzten egun berean 20 kilometroak, beste batzuk egin zituzten 20 kilometroak pixkanaka, korrika, bizikletan, patinekin. Bakoitza nahi zuen bezala. Eta nola moldatu zan, nola irabazle hori hontzan, edo pixkat ez zan lehiaketa bat. Hau da, nola bai zan espiritua mantendu, espiritu hori nola mantendu, parte hartzen, ez? Eta, bueno, bakoitza bere modura... Zure kasuan nola izan zan, zuek nola moldatu zinaten? Gu familian egin genuen. Senarra eta ni beti irten izan geha, bueno, beti, azken urte hauetan beti irten geha, eta seme alabak, Libe eta Telmo ere, txiki-txikitatik, Behobia txikin irten izan dira. Nola izatea Behobia txiki, zenbat? Behobia txiki izaten da aurreko egunean, larun batean izaten da, eta ipintzen zaizkie, bere metroak. Gureek egin zuten lehenengo aldiz, urte bete zutenean, urte bete 2 urtetara zijoazten, eta 50 metro egin zituzten oinez, alderdi ederren izaten zen orduan. 2010an o 11an uste izan zala, eta 50 metro egin zituzten gurekin. Eta ordundik beti parte hartu zuten, orduan lehenko urtean izan genuen virtuala, denok egingo dugu, lauro egingo dugu virtuala. Eta virtuala nola izan zen, lauro egintzen duten, baina uste mozten dizutela, zehazki nola intzen duen? Mutilak juntzin bere aldetik eta neska egin genuen geure aldetik. Bale. Telmo juntzan aitakin, 2 egunetan egintzun, eta ni Libekin, alabakin egin genuen baita 2 egunetan 10 kilometro eta 10 kilometro. Erritmoa bakoitzak berea, baina adostu genuen, bukatu behar genuela anoetako pistan, eta gero kroketa jatea ginen. Ze plan ona, altzen duen guri deitu animatuko ginen, planearra. Ona. Eta, bueno, zemat urte daka eguain. Behaiek noiz behar dute ja Behobia lasterketa hundila. Dituzte, oain 12 urte dituzte. Oain dikan, geratzen zaila pixat. Uste, azkeneko urtea Behobia txiki egiten da. Gero, gaztera pasako lirateke, eta gero, bueno, nik espero dut urte baten nire seme alabekin egitea. Elkarrekin ditia. Elkarrekin seguru, nik uste zuen dikan urte asko ibiliko zehala hor. Eta, bueno. Espero. Bueno, eta lasterketa bide, nola hasi zinan, nola izan zan lehen da biziko aldiz parte hartu zenduna? Bueno, lehenengo aldiz parte hartu nun 39 urtekin, beraz, ja urte batzukin, eta izan zan, korreka hasi nitzen umeak jaiota gero. Kirolan naiz eta beti egin, umeak lana eta denbora gutxi kirola egiteko, eta kirolik errexena egiteko da laizterka, etxeti zapati egin irten, atea eta egin pixka korrika, eta etxaian egatuta eta izerdituta.
azkar eta gainak undi duitego, ezta? Osea, Eta- denbora gutxina zeo zeiteko korrika proposa da, bai. Bai. Eta hola, hasi ginen, eta umea jaiota 4 hilabetera, lehenengo aldiz hartu nituen zapatillak, eta Benetan? senarra esan nio, bueno, ni banoa. Ai, ama. Eta 20 minutu egin ditun korrika. Horren horatzen daiz, etxetik erten 20 minutu egin da, eta hori izan zen korrikakin, bueno, pixkat, umea jaiota gero izan nun, lehen, Baina eta lehen dabiziko behobia noiz zintzen duen. eta egin genuen, hori izan zen, hasi nintzen hor korrika, eta udaran etortzitzaidan senarra etxea dorsala eta zapatilla batzukin, opari gisa, da esan zian, behobia badakit ilusia egiten dizula Benetan, behobia egiten da. Ze ona. Eta horrela, eta behobia egitea joan nintzen, ni bakarrik, eta bulebarrean itxun senarra eta umeak, urtebete pasatxokin, txaloka, Danak txaloka. amatxo txaloka. Egarra horia, ez da? Eta Hori izan zen, momentu benetan polita izango zen, bai, ez da? oso polita izan zen. Bueno, piperrak listo. Baitu, hau aprobetxatzeko pixkate bai gehiago. Ingoitugu izkin hauek endu. Erabili ingoitugu. Vale, horrela xe. Hauek organiko botoko ditugu. Eta guain emango izut hemen tomatia. Eta ingo izu... Raiatu. Raiatu. Ingo zu, erditik moztu, eta horrela xe. Eta Vale. orduan azala geldituko zeizizkoan, eta gero azala organikoa botako Vale. dugu, bale? Baitu, hemen tipula ja martxan dakau, baratzuriakin, minutu pare bate ondia, eta piperra botako dugu barroa. Vale, hartuko dugu piperra, hemen sartu, eta ekin ingo dugu. Bueno, eta badakide bai izan zinala lehendabiziko erbia, Behobiako lasterketan, lehendabiziko emakumea. Hori, erbia. bueno, lehen da biziko taldekoa, izan ginen hor, beti erbi bezala, gizonezkoak irtetzen zian. Vale, eta... kontatu zeitu erbi batek, zer da zehazki hoi? Bueno, erbi bat egiten duena da, denbora bat dauka helburu eta laguntzen die beste korrikalariei, helburu hori duten beste korrikalariei laguntzen die erritmoa mantentzen. Vale. Ba beti behobian egoten dira erbi desente, eta beti gizonezkoak. Vale, eta zeatik antzan historia hori gizonezko eta zen... Bueno, beste hainbat gauza bazela, ez? Bai, Emakumea, nolabait invisible, ez? Bai. Eta hor, erbien antolatzailea dena, Juanka Arregi, alde batetik bea, bere emaztea ere ja xirikatzen ez, eta emakume azatik ez, eta zea, eta geu ere baita Fortunako Behobiako antolatzaileekin, haizu, neska erbia noizko, ez? Eta nik uste, denen artean, bultza genula, lehenengo aldiz emakumeak irtetzen, eta 4 emakume izan ginen, Nerea Ermo, Eba Esnaola, Miren Saez, eta ni neu. 4 izan ginen, eta oain ja, urtengo Behobian ja, 12 pasa izango gara emakumeak. Eta gila esan, erbi bat izateko, dorsala bihar da bai, edo zu... Hori erakundeak ematen dugu. Erakundeak emateu. Eta zer ematen dezu, korrikalariak bere zenbakiena ematen dezu, o nola dijo? Ez, gu juten geha, bakoitzak dauka kajoi bat, hau da, 25.000 korrikalari baldin badira Behobian, banatu egiten dira, zatika, kajoi desberdinetan. Akaso erbila galdu, momentu batean nunda, honi erbia nunda, honi bultzatu behar ditzen. Asko, kajoi bakoitzean dago erbi bat. Baina nola kajoi batean? Kajoia da, korrikalariak daude, 25.000 Behobian egiten dira sailkatu, taldeka banatzea. Bana batea esateatzeko. Hori da, eta dortsal kolorearen arabera, zure denbora ona akreditatuta baldin maukezu aurreko urteetatik edo beste lasterketa batekin, zoaz aurretik, privilegiatu bat zen. Eta ez baldin maukazu akreditatuta ritmoa pixkatatzea. Bueno, horrela juten geha deno kajoika, eta bakoitzean, talde bakoitzean egoten da erbi bat. Gutxi gora bera, erbi horren erritmoa izango da, kalkulatzen da jende horrek egin lezaken orduarekin, gutxi gora bera. Piskat hobetzea ere bai piskat, erbia piskat indarra iman behar, eta bultzatu behar du. Horregatik erbiaren lana da, 150ko banderola ematen dezu, baina gure helburua da 139. Vale, eta piskat egitea. Bultzatu piskatatzean datorren, ez da? Hori da. Bueno, eta zu erbi bezala izateko, guendela, nola izan zen zure progresioa? Hasi zinan lehen dabiziko lehiak eta zenbat denbora intzen duen, eta noiz indezu oberena? Bueno, lehenengo urtean izan zen bukatzea, ez? Helburua da bukatzea eta disfrutatzea, esperientziaz disfrutatzea. Eta hori egin genuen, eta disfrutatu genuen, mordo bat. Eta zenbat denbora ez gogoratzen edo... 157 edo horrelako zerbait. Ja ondo hasi zinan, Bai, guztua, baina... Biti bere iteuna, ja ondo hastia da, ez da? Ondo, guztua. Eta, gero, pixkanaka,
sartu nintzen hemen Donostiarrak taldean, Bai. atletismoko taldean, eta hor pixka, batekin, da besteakin, da pixkat hobetzen, naia pixkat denbora hobetu nahi, horrela, pixkanaka hobetzen, eta, urte baten senarrak izan zen, 130 jaitsiko gara. Hola, hori ja... Hori ja zan, de sobresaliente. Bai. Eta kakaputza. Eta, etzan ondatea? Etzan ondo. Zer gertatu zen? Behobiakin kontu egin behar da. Behobiakin edozein lasterketakin. Tokatu zen urte hori egoaizea. Bai. Eta, azkenean egoaizeak edo nolabait kanpoko faktoreak erakusten dizute. Eta esatezu, igual gaur ez da eguna. Gaur ez da eguna. Jakin inbiar da esaten, Hori da, bestela kunetan geldituko zen. Karo. Eta hori neurtzen jakin behar da. Horregatik, behobia festa bada, baina kontu egin behar dugu beti. Festa guztitan bezala. Festa bere neurri nimerdia eta neurriti pasa gabe. Eta orduan, zenbat denbora intzenun egoaiz egun hortan? Egoaiz egun hortan egin genuen 130 edo. 130. Eta hurrengo urtean? Hurrengo urtean, harrapatu zenun, zenbaten nintzen duen? Atofe ginen eta 127 irten zan. Ai, ama. Eta hori izan zan... Hori izan da zure markaikonena? Hori izan da markaikonena. Eta erbi lanetarako eskatu zidaten kolaborazioa hurrengo urtean, eta... Bikain. Eta, hor. Bikain. Dakau hemen gure barazki gorritzen hasi dira, kinoa martxan, tomate birrintzen, aurreratzen nahi lanak, eta bitartean jungo geha mutrikuraino. Eta mutrikun daude ondare kontzerbak. Ikusiko zu zeleku txukuna, behaien baratzeko produktuakin ze gauza iteituen, eta kasu honetan pesto induen. Ikusi ze txukuna. Kaixo Joseba, Idoia nahi, mengoz berriz ere errota berri baserrixan, mutrikun, eta hoen gontan ingo deuna da pisto, geure baserriko lehen gaixekin ondare obradorian gero. Ondaren horixe hasi ginen mermeladak etxen, fruta dultziak ere bai, eta gero poliki-poliki sartu ginen barazki konserbakin. Eta hoien artean adibidez pisto etxen dugu. Eta erabiltzen dugu etxeko barazkixak eta espadegu gozatzen, inguruko baserritxarren barazkixak. Ondaren etxen deuna da sasoian sasoikua elaboratu. Azkenian sasoi bakoitzak bere lehen gaixa ematen dugu eta horien eta gero urtosoako estoka mantendu. Eta gaurkuan pisto etxeko jasoko deuna dia tomatiak, tomate saltza etxeko, kalabazinak, piperrak, eta bilduta zakaun kipulak ere bai erabiliko ditugu. Oainguan tomatia jasoko deu, tomate saltza eder bat etxeko, gero pistoi gehitzeko. Eta tomatiak batu ditugunean, oain piperra batuko deuz. Hau da piper italianua, gure kasuan pisto etxeko erabiltzen dut. Eta gero tamaina txikisa dakenian, erabiltzen dira Gernika estiloa bezala prejitxuta jateko. Oso goxuak dira. Eta oain ingo deuna da, falta sakun kalabazinak bildu, horixe, pistua etxeko. Hemen dakau bat adibidez ederra, zelako ederra. Oain osagai dana ditugula, jungo geha ondare obradorea eta pistua elaboratuko deu, jaso deunakin. Batzan batu deune barazkixak garbitzu ditugu, eta oain ingo deuna da, txikitzu, potxatu kasuelan. Esango izuete bai, pistoz gain, etxen deula gindillak, vinagretan, onjuak oliboa oliotan, pure ezberdinak, saltza ezberdinak, zitsa bai tomatia, gero saltza rubixua. Kasuela hontan dakau barazkidana txikitzu deunak erregozitxa eta tomatiakin pixkate goxatuta, eta oain tokatzen sakuna da ontziratzia. Eta produktua, ikusi dezue lehen gai guztiz naturalak, inongo kimikoi gabiak, eta haue azkenian konserbatu alizateko, konserba bat izan eran ze etxen deun, autoklabian sartu. Ematen dixau bero tratamentu bat, eta horren ondorioz, beha pisto, konserba hau, egongo litzake 4 urte, giro temperaturan inolako alterazio jasan gabe.
Bueno, ja egin deue gure pisto, eman dixaue autoklabian ere pasaria, eta oain etiketa prest dakaunez, honetxek pegatuko deu, jendia jakitzeko zenolako osagaiak eta kaduzidade fetxia dakan, eta listo, etxien konsumitzeko prest. Gure salmenta puntuak izaten dira, bertako produktua bertan eskaintzia, inguruko denda txikixetan eta bideratzen deu, gero baitxa nekazal turismo, hotelak, hosteleritza, jatetxiak eta hola. Azokatan ere bai, batez ere azokatan jendiak ikusteko, neuk etxen detela produktu honek eta zer dauan honen atzian. Eta gero bai etxen dixauna, etxera bidalketak. Ze produktu nahi dituen, enpaketatzen deu eta bidali etxen deu, mensajeria bidez. Ikusi dezue, zenolako lehen gaixakin ondaren elaboratu deune pistua. Seguru gustauko zatzuela, da probatu. Venga, eskerrik asko, agur! Ai, ama, idoia, baina zelan txukuna egiten dezuen, ze itxura pote horiek, eta zenba gauza egiten dituzuen, eta dana bertako gauzakin, bertako baina behaien baratzekoak, Hau da, marka, oso ondo, horrela jarraitu, eta gu gurian jarraituko dugu. Bezarkada bat, haupa mutriko, Leku eharrare bai mutriko, Bai. Eharra paragia, ai, ama. Bueno, hemen txe, ja, zizaizki gorritzen, inbiar deuna da, hor, beste birrindu behar dugu. Gugeatu geha reportaia ikusten. Venga, birrindu hau, eta gero hau lauki txikitan egin, bale? Fenomeno. Bueno, Alasne, eta konta iguzu, Behobiako lasterketan, zein momentu da ederrena, irteera, gioia, ez dakit, hiriburura iristen aizatenean, zein da erritik, nun dago jende gehiena, nun da momentu errena? Bueno, esango nuke, ziurazki momenturi politena, Mirakorzetik geizten zeanean, eta ikusten dezunean ja saguez badatorrela, eta gero ja hor dagoen marea guztia, ez? Hasi saguezetik eta bulebarreaino daukazun jende pila hori, txaloka, dorsala nola zure izena daukazun, jende guztia zure izena oiuka, ez? Messi bat izango bazinen bezala, ez? Ondo sentitzezea hor, ez da? Hori da oso berezia, ez? Nola bait egin dezu, bukatu dezu zure erronka, baina, bueno, ni goratzen naiz lehenengo aldiz irteera bea, eta ikustea hainbeste korrekalari, denak bertan, denak hanberoketarik egiten, festa hori, nik ere oroitzapen oso daukat, ez? Hasierako Josina musika ipintzen, animoak ematen elkarri, bueno, baita oso momentu berezia. Eta gero noski, gero lasterketak ditu bere momentu gorrak, ez? Aldapa gora, aldapa bera, eta momentu batzu, pixka gogorrak dira, baina, bueno, esperientzia da paregabea. Ona. Bueno, ikusi zomen nolatea dioten, Ez da oso horrexea, baina, bueno, kendio goiko espina guztia, eta gero hau hola jarriko dugu plakatxuan, ja, lagakotela prest, eta gero hemen pestua botako jo gainetik, que leheno pisto esan eta pestua da, que ja burua dakateztak inola, baina, bueno, hau horrela jarriko dugu, hau behitu horrela jarri dugu, eta gero hemen jarriko dugu dana gainean, eta labea sartuko dugu. Horrela jarriko dugu, beto sartuko data. Behitu, ze irutze zaizu. Bere sila, ez da? Nere begira. Bai, zuri beira. Urra burua, badalak izu zergatik handan urra burua. Behitu hemen, nola dakan urria hemen buruan. Bai, oso txukuna da, eta gero kriston gorra dakan honek burua. Ez dakit urro horrekin txokeiteguen, ez dakit ari jokuan ibiltzen dian behin artian edo. Behobiako buru gorra izateako gini da pixka. Bai, buru gorra izan behar da. Baina, bueno, horrek ere laguntzeu geho bat hobeto elikatzeko, gehiago zaitzeko, ez da, nola izaten dia lasterketa aurreko egunak, nola elikatze zaten, nola zezain du behar da gehiena, zure kasuan behintzat. Nik uste bai elikadura, bai entrenamentua, ez dira azken eguneko kontuak. Nik uste etxean beti esaten duguna da, ez dula, azkeneko trukorik ez dago. Aurreko unean makarroiak jan asko. Aurreko hilabeteetan zaindu ez baldin mazea, edo zure bizitza estiloa baldin bada, beste modu batekoa. Hobeto aurreko gunean oitiare bai. Orduan da azkenean bizitza estilo bat, ez? Eta aurreko egunean, beti izaten dugu, karbohidrato gehiago, eta urasko erat behar dela,
Baina nik izango nuke, bai behobia edo bai kirola edo aktibidade fisikoa egitearen onura dela zure bizitza estiloa moldatzea, ez? Bai kirola egin, elikadura zaindu, alkola gutxi, Gauzak edo txarrak bat ere murriztu ez. behintzat, ezta? Eta, bueno, azkenean da bizitza estilo bat, ez? Eta zaindu behar dezuna. Eta korrika egiten hasi zinenetik gehiago zaitzezea, edo desberdin zaitzezea, edo... Ez bereziki, nolabait etxean guretzako ez da zaintzea, baizik eta bizitza estiloa da, oso barneratuta daukaguna, eta, bueno... Ez zaizu gehiagi aldatu orduan... Guretzako pisto bada, urtebetetzeko egunean afaria izan zen pisto edar bat, ez? Bai, aitaren batzatik hartutako barazkiekin, beraz. Bueno, azkenean da zure bizitzaren parte bat, bezala. Bai, eta esaten desuna, no? Azkenian, bai, pixka eta azkenian balin badakizu, lehiaketa balin bakazula, pixka eta bi iruia etelenu, bai, aztezea zaitzen, pixka eta beto jaten, besan desuna. Azkenengo eguneko trukoak ez du balio. Horrek ez du balio. Vale, eta adibidez, hau nik lagunduko zu, bale? Nik muztuko eta biok botako dugunea. Bueno, Alasne, gaina zuk Deustuko Unibertsitatean iten dezu lana, eta horrin dezu ikerketa soziologiko bat lasterketa honi buruz, ezta? Bai. Deustuko Unibertsitatean irakaslea naiz, eta bertan ikertzaile talde bat gaude, Iñaki, Juanjo eta Irurok, eta desente urte daramatzagu ja, behobia objektu bezala hartuta, hainbat azterketa egiten, ezta? Eta lehenengo egin genuen azterketa izan zen pixkat, korrikalariek beren bizitza estiloa nola aldatzen dute behobian parte hartzea erabakitzen dutenean, ez? Vale. Aldatzen dute ez, eta aldatzen baldin badute ze nola aldatzen dute. Vale. Eta ikerketa horretan ikusi genuena izan zen, korrikalari guztiekin jarri ginen harremanetan, eta erantzuna ikaragarria izan zen, jendeak maite du behobia eta jendearen parte hartzea ikaragarria izan zen galdeketa horretan, eta ikusi genuen benetan jendeak behobian erabakitzen duenean parte hartzea, nolabai kontziente da bere burua zaindu behar duela, ez? Eta argi eta garbi agertzen zen, erretzea utzi edo askoz gutxiago erretzen zuela, alkola erabat utzi edo gutxiago eraten zuela, bere elikadura zaintzen zuela, barazkiak, legumbreak, guzti haue nolabai bere gehiago kontsumitzen zituztela, eta gainea, etzan bakarrik karrerara begira baizik, eta bere bizitza estiloaren parte egiten zutela. Bai, ohitura horiek gelditu iten diala, eta gaina... Hori da. Ona. Eta eta gero Deustuko Unibertsitatetik jarraitu dugu ikerketa horren ondorioz, kolaboratzen jarraitu dugu behobiakin, eta urtero egiten ditugu hainbat ikerketa bereiekin, ez? Bai emakumea eta emakumearen kirol zaletasuna, edo kirolera bueltatzea, ez? Bere etapa desberdinetan, bizitzako etapa desberdinetan, nola itzultzen dan kirolea, eta behobiak duen parte hartzea hor. Beti kolaboratu izan dugu behobiakin, ikerketa desberdin hauetan, ez? Orduan garbi dago lasterketa hauek danontzako onuragarriak diala, ez da? Hori da. Bueno, eta gero, lasterketa bertan. Lasterketan, adidez, zoz eraman behar da jateko? Batzuk eramate gaur egun hain modan dauden gel hoiek eta ez dakit ze, ez dakit o platano matean behar berdan, ura eatia egokia dan edo ez, hobeto da goizian eatia, nola antolatzen dezu hau? Hori, pixkanaka zure burua ezagutzen jutentzea. Egia da, horrelako lasterketa ja luze bateako, gomendagarria izango litzatekela zerbait eramatea, ez da? Baina zerbait eramate hori izan liteke edo gel bat, batzuk errexego hartzen dutelako, baina platano bat ere. Niretzako ni beti poltsikoan platano ematen dut. Etxean dagoen platanorik zatarrena, da itxusina. Azukre gehien emango iguna, ez da? Eta hori lasterketa hasi aurretik mokau bat ematen baldin badiozu, eta gero beste erdia uste baldin badiozu poltsikoan, eta 12. edo 13. kilometroan beste mokau bat, hori da karamelo bat jatea bezala, ez? Eta, baina, jende batek, bere gelak eta ematen ditu, baina, jakin behar da, egun bertan ezin da improvisatu, hori aurretik entrenatu behar da. Eta adibidez, edana, eskenian negarria dakasuna, baina ez talez, zin berzu, haua pixka buztita bota, edo trago eman bertaizkio, edo gero, segun, ego aizia tokatzen bada, hotza tokatzen bada, ez da berdina izango, ez da, segun zenbat izerdia teatzezun. Hori da, kontu egin behar da, eguraldiakin, ez da berdina, 8 gradu
edo 6 eurizaparra da, eta gertatu zen bezala 2019an, ia haizeak eman gitula, ez? Orduan, ez daukazu egin beste behar, edateko, baina 2015 urtean, ego haizeakin, ez da pixkat haua busti, baizik eta geldituta eran. Geldituta eran. Bueno, oso ondo, orduan argi da ona da, bintzate, ezin dela egun horietan probakin. Lehen noia probakin berdiala, o beste lasterketetan, o zure kontu, eta egun hortan proba gutxi bestela... Improvisazioa beste momentu batean. Beste momentu batean. Lasterketaka prestatuta joan behar da. Hori da, dena. Bueno, hemen, pisto, behitu zeitxura hartzen nahi dan, ondo bukatuko daiten, eta gero sartuko dugu arraian, da labian sartuko dugu. Hemen, gutxi gelditze zaigu gure onjoen saltxaitia eta gero beste saltxatxua, eta bitartian jungo geha mungiara, dao, gure poke. Bakizu, arraia gaur egun askota jateala, eta oso moda ondala poke bola jatea, eta mungian egundokoak ite dituen. Oazen bertara. Kaixo Joseba, Janire eta Ibai gara. Apa, Joseba. Ta gure Pokemongian gaude, gure batzu ikusi zer egiten dugun hemen, sartu barrure. Gure Pokemongian zabaldu genuen, orain dela urte bat gutxi gora bera. Poke bat esan dezakegu dela janari osasuntzu bat, supergoso dagoena, eta haren oinarriak daude japoniar edo hawaiar tradizioan, baina guk buelta putzu bete ematen diogu eta Euskal Herriko esentzia sartu egiten diogu. Azkenean zozer fresko eta modernoa hartu eta tradizioarekin banaztu egin dugu. Pokearen oinarriak normalean izaten direz arrosa, baina guk hemen eskaintzen dugu aputxu bet barietatea eta aukera ezakezu arroza, letzuga, gero be humusa edo eta arroz integrala. Kinoa bedekogu, eta gero ja proteinak ditugu, hainbatzuk aukeratu aldituzunak, beste barazkiak, frutak, zenbait saltza, eta gero apaingarriak, eta benetan kombinazio ikaragarriak ateratzen direla. Eta gainera super kompletoa. Badekoz proteinak, badekoz barazkiak, vitaminak, energia, nutriente pilo, eta horregatik uste dut modan jarri direla. Nik esango nuke gehien bat bereizten gaituena kalitatea dela. Eta kalitate hori nondik lortzen dugu Euskal Herritik azkenean, hemengo ekonomiari bultzada bat ematen diogu eta askoz jasangarriagoa egiten dugu guztie. Pokez gain beste gauza batzuk ditugu, zuku naturalak egiten ditugu hemen egunero, eta gero postreak ditugu. Postreak hemen eginak dira, badauz glutenik gabekoak, veganoak, eta guztiak direz azukrerik gabekoak. Adibidez, niri gehien gustatzen zaidana, intzaur saltza da, bizkotxo formatuan egin dugu, eta benetan super gozoa dagoela. Dendan salduz gain, gainera etzera eramateko zerbitzua dekogu, Bizkaia osotik, badauz pedido minimoak, baina egia esan da, batu egiten zara lagunekaz, familiagaz, eskuza ikaragarria da, gozo jateko eta momentu itzela pasatzeko. Gure pokeren historia ezagutu duzuela, joango gara poke ikaragarri bat prestatzera Ibairen eskutik. Gaurko proposamena izango da bakalau piperrekin pokea. Lehenengo hasiko gara arroza zuriarekin, gero esti mostaza saltzarekin, eroango dugu bakaioa, piperra, zai asko kipule gorria, edamameak, kipule frigitua eta amaitzeko ekiko dugu sesamoa eta tipulina. Hasiko gara gure pokea egiten, lehenengo arroza hartuko dut, esti mostaza saltza nola ez gure etxean inda, bakaioa botako dugu. Bakaio etortzen da Islandiatik edo Feroetik. Neguan bakarrik arraintzen da eta amuagarekin arraintzen da ere. Orain botako dugu piper gorria, goreko familiatik datozela. Gerozeago zai asko kipule gorria, edamame batzuk ere, bere jatorria japoniarra da, eta da habita bat sojarena. Eta elikagai osasuntsuak direz. Orain botako dugu kipule frigitue, bakarrik apur bat, erdien beti, eta gerozago saltza esti mostaza, eta amaitzeko tipulina apur bet, eta sesamo baltza. Eta hau da, gehien saltzen dugun pokea. Bueno, Joseba, hemen dekogu gure poke ederrena, eta badakizu gure poke zuretzea da, eta gure dozunean, gonbidatuta zauz hemen mungian, ondo jateko. Agur! Agur!
Hau Paianire eta Ibai, eharrein dezuena bakailuak inda, piperrak inda, Hoi ze arradian boloiek, Bat janda, venga, aurrea, Hori da. Hemen ere bai, bi arrautza bota oiru eta aurrea iteko nahiko izango zane bai, Koipe desiente bota dut hasieran eta guain ingo diguna da pixka kendu, bale? Orduan, hemen jarriko deu, indeten are bai nekan hemen tomatia botatzeko. Orduan, bota deu bukaeran tomatia, 2 minutu falta zanian, eta hau prest dakau, ja, arraian barruan sartzeko. Gatza pixka te bai bota diot, Xosito ez gaibiliko, ez da? Bueno. Horrela, xe. Bale, gatzakin zemuz moldatzen zer, gatza korrikalarian zegona alda, txarra. Nik gatzik ez jaten. Gatzik ez, batez? Batez, nekatziz lamar. Ogiak ineko gatz jaten deu. Ogiak jaten deuneakin. Ogiak dakanakin nahiko? Nahiko. Oso ondo. Bueno, hemen bi gauzak falta zaigu prestatzia. Bat, asafraian saltxatxua, eta bi hemen dakaula atea deulaiak kinoa, eta kinoa ingo dugu aurrena salteatu. Mazpasak, onjo batekin. Onjo bat, pena mateit, baina bat txiki bat nahiko izango eta hau puskatu inbiardet. Beitu ze fresko. Hala. Ze fresko dauden, beitu, Earra. Hone ingo dioguna da, pixkare bai garbitu, eta gero lauki txikitan ingo dugu, bale? Garbitu aldezu onjo izekula. Ez. Hau pixkat errespeto pixkat emateik, Txapelak ingo diot, horrela xe. Hemen ingo diotena da, beitu, lurran aldeko honei pixkat horrela xeken du. Bale? Beitu, txano dao, baina beitu, zulo txiki pare bat badazka. Pare bat, zulo balin bazka, ez da zer gertaten. Dana zuloz beteta balin bado, esatezu ja bitxitok eukitzitut, baina bi oiru zulotxo balin bazka, ez da zer gertatzen. Horrela xe jarriko deu, eta ingo deuna da lauki txikitan, bai hau, eta bai. Eta mazpasak ingo dituguna da, hola, bi oiru busketetan bai, bale? Horrela xe, bale? Hoi zure kontu, eta nik hau, ja, beteko eturra burua eta labian sartuko dugu. Hemen txebeitu, egarrain deun gaurko hone bai. Aber nola gatza segun hau, Gatza bota diot hemen bai, jarriko dugu horrela, xe? Ai, ama, eharra urraburua. Vale, sartu barruan. Eta alasne, bueno, behobia eta zeige aurrea eta atzea, baina behobia ez da zugin desun lasterketa bakarra. Beste lasterketetan parte hartzezu, eta arrakastak markaen bat hautsi ezu zure garaian, kontatu pixkat ibilbidea. Bueno, behobia gutxi etzala eta 40 urte bete nituenean neure buruari oparia inion Donostiko maratoiko dortsala. Hoi, oparia o kastigua? Isilik, inori ezer esan gabe, dortsala erosin hon. Ai, ama, sekretu moduan, Sekretu moduan. Beitu zitxura dakan hone. Eharra. Iapa, bai joa barroa, Hau 10 minutuan, 12 minutuan, zua potente jarriko deu, Guain, 180 akat, baina igo ingoet pixkat, 200 jarriko dugu. Orduan opari moduan maratoia, Hori da, neure buruai opa enion maratoia prestatzea, eta maratoian, eta Donostiko maratoian parte hartzea, eta orduan 40 urte bete nituen, Donostiko maratoia izaten da behobia ondoren, pare bat aste beranduxiago, azaroaren azkeneko igandean izaten da, eta 40 urte urrian bete, eta azaroan... 40 urtekin, junginan, Donostiko maratoia egitea. Eta zemuz esperientzia, luzin zitzaizun, oia edo ondo? Gogorra, ez da? Gogorra, baina maratoia bukatu eta lehenengo pentsak izuna, berriro ez dute ingo. Bai, Eta tontekeri hori jute zaizu 5 minutua. Bai, Urrengo urteko dortsala nune hozileik. Ai, ama, nola zeatu. Eta engantxatu gintxun, maratoiak, Eta, bueno, gero bizitzan zehar, urte hauetan ezagutu dut niretzako oso berezia den pertsona bat, korrikalaria, Eba Esnaola. Bai. Bueno, bea da oso korrikalari veterano, Espaini mailan ultrafondoko nagusienetakoa, importantena. Eta aukera izan nun, behakin entrenatzen hasteko. Eta, bueno, hor gazi ginen Eba eta biok elkar ezagutzen, eta oain da... entrenamentu dana behakin egiten ditut, eta, bueno, da gozada bat, ez? Eta, behakin eta bere aizpa... Zenek zenei sartzen dio kaina gehiago? Zu beha jo, beha zuri? Beha da beste mundu bateko korrikalaria. Zegatik, Oso nadalako, oso ikaragarria dalako, distantzia desberdinetan, eta, bueno, ultrafondoan da
erreferentzia bat Espaini mailan. Ultrafondoa esaten detenean esan nahi dut, beak dituela errekorrak Espaini mailan, 12 ordu korrika, 24 ordu korrika. Eta 24 ordu korrika eta noaino jutea korrika, Pistan bueltaka. Pistan bueltaka, gaina. Pistan bueltaka. Mareatu gabe. Mareatu gabe. Ai, ama. Eta, bueno, eta bere aizpak, idoiak daukageo erru handia, ni gere geho olako astakei bat egin izana, ez? Ai, ama, eta animatuko zea? Bai, noski, urren urtean 50 urte betetze ditut eta zerbait berezia inbat, bero? 50 urte eta 50 ordu korrika gola. 50 ordu. Ez, baina zerbait egingo deu, 2018an ordiziko pista junginen, idoiak antolatu ziun 50 kilometroko lasterketa, epaiak, federazioko epaiak eta ekarri zituen, eta ipini zizkiunan abituaiamentua, eta, bueno, dena antolatu ziun, eta erbiak eta dana izan genitun, erbi lanetan euki genuen oki Guerrero, beste lagun bat. Agarra nivela. Eta 50 kilometro hauek gure helburua zen Espainiko rekorra haustea. Eta zer gertatu zen? Eba nire aurretik sartu zen, eta Ebak hautsi zuen. Eta, bueno, nik ere hautsi nu, baina, bueno, Eba nola sartu zen, nire errekorra bertan bera utzi zen, nik ez nuen. Minutu batzuk etzen dugu goxatzeko errekorrakin. Ez, baina, bueno, besarkada, Ebaren besarkada izan zen ja sariri potoloa, ez? Eta, bueno, hori egin genuen, ordizin egin genuen, eta, bueno, bazirudin gutxi edo, gertatu zitzaigun gutxi, 50 kilometro egitea, eta gero, Motxa irutu zuen? Motxa. Gero korrika itea juntzinaten? Gero korrika itea junginan, irailean, beste egun baten. Holandara, 100 kilometro egitea. 100 kilometro egitea, Eta hori ere beste esperientzi bat izan zen. Eta, bueno, azkenean dia, hori bidaiatzeko eskusa bat, jendea ezagutzeko, zure lagunekin denbora partekatzeko, bizipenak partekatzeko, eta azkenean da korrika, eskusa bat. Dana, bezala, gure bai arrantza, eta azkenean arrantza da eskusa bat, itxaso, batea lagunekin jun, surfare, azkenean, aktin bat eukizio, gaina sanua, kirola, eta ge horrek ja lautze izu, kirola indetela, buen afari bat ingo dugu, ez da? Bueno, azkenean hori guretzako denbora bat eukitzea, eta lagun taldetxo bat eukitzea horrez, eta hori, bueno, importantea. Eta, bueno, topera entrenatzen dezu nian eba ize, guain senarrakin entrenatzen dezu, edo... Senarra nere aurretik ibiltzen da. Senarrari irabazten diot igeriketan bakarrik. Igeriketan noaintik ez dit irabazten, baina korrika bai. Eta, bueno, eta laguntzen dit baita batzutan entrenamentu batzuk egiten, pixkat gogor xamarra daukagunean, beha izaten da gure erbi, eta eramaten gatuan pixkat geure honetik ateatzen, eta... Erbilai noiz baina, erbilai eusten ibiltzen zate, batzutan, haua zikin egiten zaigu, momentu batzutan esaten diogu guapoa besteik, guapo ez? Beste dozer gauza. Bai, baina, bueno, baina berak egiten du bere lana, guk eskatzen digulako, eta, bueno, beste eskusa bat. Ondo, Alasne. Bueno, Alasne, behitu hemen, saltxatxu egin deu, azafrai saltza, bitu zeitxura atea daan, hau gainetik botako dugu pixkat, hemen txedak hau kinoa, maspasa eta onjuekin ja prestauta, eta arraina aber listo dakau. Arraino nahi, etzaio gauz asko gelditzen, baina ni uste 3 minutu itxuengo ditugula, bale? Itxuengo dugu 3 minutu, eta segituan platera eratuko dugu gaurko urraburua. Bueno, atea zaigu hau, haber txukun ateatze dugu, erra itxurak, erorintzait, baina holare polita gelditu da, ez da? Bai. Geobia horretik afaltzeko modukoa. Bai, ez da? Bueno, azafraian saltza botako jo gainetik, pizkal liada ingoet igual, ez da? Ez, baleko izango, ez da? Bai. Zu gainea, ez da kasu, gerrazikan gorputzian, pizkat biharko, ez da? Bueno, igandiako, ez da? Hori, Igandia nola zuaz, lehiakide moguan, o erbi lanetan, edo zerta zuaz? Erbi lanetan izango, hori da. Vale, ona. Osake, kontu egin behar dugu lana ondo egiteko. Vale, igual zaiago da, erbi lanetan, pizkat atento enbilibia zea, ez da? Bai, da genia geho, bestela, erbi lanetako koordinatzailea, Juan Karrek, urrengo egunean,
txartel hori atatzen Bai, dizu, ez eh? baldin baduzu lana ondo egin, eta lana ondo egin behar da, bai. Dudi gabe, lana txukun inberdia, eta berzi ez eraman atzeko danak, zea, mingaina kanpuan, ez da? Hori da. Bueno, behitu hemen indeun saltxatxua, hau ingo deu, alo loko, gainetik botako jau dana. Eta gero bakoitzak, itia daga, nahi duna. Boa! Ai ama, ai ama. Ikusi zazuela unak. Eundoko urraburua indeu. Baki batzuk izango guela. Earra indezu urraburua, boentxe puskatu indezu dana. Bueno, lasae, parrilan itia bada hori bai, eser gabe. Eta egun berezitan, gora etortzen bazeate, behitu ze, earra dakau nitia historia. Bueno, lagunak, mi esker horri izateagatik, igandian ondo pasa, eta zuri eurra eman, goxatu, garrantzitsuena hori data, eta beste gabe, beste 10 urtean agerri biltzezean. Hori da, gutxinez. Agur, lagunak, agur.